especifikazio dana a los ojos de la administración. Nik sinisten dizute ekimena antolatu dabe, Arrasateko emakume txokuak, bertako irakurketa feminista guniak, eta baitxa herriko mugimendu feministako kidiek. Bai, hemen dakagu amets emakume txokoko dinamizatzailea, zein da ekitaldi honen helburua? Bueno, ekitaldi honek esan digun helburu desberdinak dauko, ezta? Batetik da violentzia mota desberdinei leku itxia, gu izetia, ezta? Herriko emakumeok izetia, testigantza horreik lehenengo personan dakargunak, ez die batzuk, kasu batzutan ez die testigantza personalak, hirugarren personek bizitako violentziak die, baina finean guk emakumeok bizi ditugunak, ezta? Orduan badauko nolabait aitortzarako edo sinistu ez dien horrei leku emuteko, presentzia emuteko eta leku emuteko bide emutia gure da iniziatiba honek bestiak beste. Dardarka zeruak, kale estatuak, dardarka epailegeri estuak, emakumeak gaude ia lertzear, garrasi batekin, eran irtetzean. Aste bakoitzeko, minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato, ezaztu izenak, mesedez izan zirelako. Grebara joaten berenkiden gatik, askira oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua iraultzen duzuenengatik. Hainbat disiplina uztartu dituzue, ikusi ditugu arte plastikoak, poesia, musika... Bai, hori da, gure izan dugu apurtxoa, irakurraldi soil bat antolatu barik, gure izan dutzegu, disiplina desberdina, ahotsa, lekua eta oholtza ematia, eta horixe, herriko emakume musikari, dantzari, artista eta poetaren bat inguratu jaku ona. Erantzi denok eta trapuzarrak jantzi. Musu eta koska letaginak zorroztu. Armak beti eskuan, kuleroak buruan. Garaipen grina altzoan, irri maltzurra ahoan. Urratsak egin dira mugimendu feministan, baina ondiok emoten daue hainbat gertaeran inguruan ez dela gure hitza kontuan hartzen, ez gaituela sinisten. Bai, holaxe da, eta horretara dator, ez da, nolabait aitortzia esaten dut emakumeok esan izen dugun hori, holaxe izen dela, ez dula, ez dakit, sobredimensionau edo, eta ez emakume izan garelako gertatu jakunak, ez da, eta nolabait horrei leku emutera dator ekimen edo iniziatiba hau, eta gure izen dugun nolabait, askotariko emakumeak parte hartzia, ez da, adinez, jatorriz, incluso ideologiaz, ez da, askotarikoak dien emakumiez, eta herritxarrez, ez da, herritxarrak izetia azkenian ekimen honen protagonista, eta pixkat horrexen bueltan antolatu dugu. Esan dozu indarkeria matxistak askotariko aurpegixak ditula, eta mugimendu feministek zeharkatzen ditu hainbat arlo. Adibidez ikusi ditugu hemen arrazakeriaren kontrako irakurketa, ikusi dugu zahartzaroan bueltan eindako beste hausnarketa bat, hainbat aurpegi. Claro, hori da. Azkenean hori da, violentzia matxistak die, ez da? Fonduan, erro berdina daukien violentziak die, baina forma desberdinak hartzen dago, ez? Lodi izetiarren, lesbiana izetiarren, zarra izetiarren, ez? Normatik kanpora urteten dien identitate guzti horrek jasoten dabe violentzia, ez? Eta nolabait hori visualizatzera datorre gaurko irakurtaldi kolektibo hau. Zahartzia berdin pobrea izatea da. Urte asko betetzea berriz, ezin garestiagoa. Baina emakume batzuk, beste batzuk baino pobreagoa dira. Zenbat eta ilunago aukera zailduko. Zuritasuna ez da ideietan baino. Zaharrek ez dute botererik. Emakumeek
ez behin ni behin, salbuespenak beti ere. Jende asko batu da, azaroak 25an ikusi izan, kalia betezala, halako ekimenek geroz eta jente anitzaua eta zabalaua gerturatzen dabe? Nik esango nauke poliki baiet, ez? Nik esango nauke, sensibilidade maila zorionez goruzko doian elementu badala, eta pentsetan dut hause be horrexen seinale dala, ez da? Eta nik uste dut guzti horren atzian mugimendu feminista hola. Behar bada mugimendu feminista indartsurik barik, ez litzake guzti hau posible izango, ez da? Eta uste dut mugimendu hori berari be sordotzagula kontzientziazio eta sensibilizazio guzti hau. Oso namets, eskerrik asko partekatzearen gurekin. Zeuei, inguratzearen. Ta aurre egingo dizun emakumea.